Estenan azaltzen den planoari eraldatzailea aplikatuko diogu Subdivision Surface. Honek formak kurbatzen ditu eta editeratzerakoan kubo horren gaineko planoa hartuko dugu eta beste plano bat txertatuko diogu. Plano hau bultzatuko dugu E-tekla erabiliz eta ontzi moduko bat lortuko dugu. Forma honei leuntzea aginduko diogu. Ondoren, itzalaketa jartzeko eta eszena sinesgarriagoa egiteko plano bat ekarriko dugu eszenara, eskalatuko dugu eta ontzia planoaren gainean kokatuko dugu. Esfera bat ekarriko dugu eszenara eta ontziaren barruan sartuko dugu. Esfera honen testura animatuko dugu. Hobeto animatzeko eta bere azala deformatzeko, esferak dituen planoak txikituko ditugu, zatituko ditugu, plano gehiago eukitzeko, puntu gehiago errexo deformatzeko. Eszenako argia area modukoa jarriko dugu, honen azalera alda dezakegu eta betiko moduan argiak bikoiztu daitezke, kolore aldatu, indarra eta kokapena. Aukeratuko dugu eszena render moduan ikusteko, horrela jarrita ditugun testurak eta argia eta itzalaren emaitzak momenturo ikus ditzakegu. Kasu honetan ez dago testura berririk, ez da kolore berririk eszenan, eta ontziaren barruko esferari testura berria jarriko diogu. Testura hau irudi bada, PBR modukoa, nahi du esan erresoluzio handia duen irudia dela, eta belar moduko bat aukeratuko dugu. Horretarako nodoen eremuan, orain ikus dezakegu esferaren kolorea alda daitekela, baina kolorea erabili berrean erabiliko dugu irudi testura bat. Horretarako nodoen eremuan ekarriko dugu image texture deituriko testura irudi bat eta karpetan klikatu ondoren irudia ekarriko dugu. Belar irudi honen erliebea areagotzeko, PBR irudi hauek banatzen dira argazki batek dituen irudi desberdinetan. Kasu honetan normal deiturikoak erliebea areagotzen du. Hori indartzeko bump vektorea jarri behar dugu normalarekin lotuta eta irudiak altuerarekin lotuta. PBR irudiek izaten dituzte baita ere ximurduraren irudia eta horrelako irudi desberdinak. Taula hauetan txertatu daitezke bat baino gehiago, nahi ditugunak. Behin testura daukagunean, testura animatzeko eraldatzailea sartuko diogu, displays deiturikoa, eta honen eragina aldatuz animazioa lortuko dugu.